Udalak ekonomia sustatzeko bere politikaren barruan eta Getxo itsasoari begira dagoen itsasoan lantzen, bizitzen eta gozatzen duen hiria izan dadin, Itsas Hub enpresa zentroa eta berrikuntza gunea sortzearen aldeko apustua egin du. Kirol portuan, itsasoaren eta irristatzearen sektorei lotutakoa, non udalerriak erreferente izan nahi duen. Getxok batez ere mikroenpresez osatutako enpresa sarea du, eta horiei laguntzea da gure lehentasuneko helburuetako bat, lan egiteko, lankidentzan aritzeko, proiektuak eta sinergiak sortzeko guneak bultzatuz. Hori guztia, arrazoizko prezioan egingo da zentroaren ibilbidearen lehen urteetan, ekintzailetzara oro zailagoa den uneetan. Getxok erreferentea izan nahi du sektore honetan. Beste erakunde batzuekin elkarlanean, Bizkaiako Foru Aldundiaren estrategiarekin bat eginez eta nazioarteko ikuspegiarekin. Sektoreari lortutako enpresak instalatu nahi ditugu. Tokiko ekimenak eta pertsona ekintzaileak, mikroenpresak eta startupak sustatzeko. Enplegua eta inbertsioa sortuz, erakarri eta atxikiko duten punta-puntako enpresa eta berrikuntza gunea izatea nahi dugu.